Haupa kaixo, bideo berri honetara. Bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatu daitekeen bi puntu ezberdinen arteko distantzia. Puntu hauen koordenatuak izango ziren isa bat i bat a puntuarena eta isa bi i bi b puntuarena. Horretarako, lehenik eta behin marraztuko ditugu bi puntu hauek. Demagun daukagula hemen a puntua eta hemen daukagula b puntua. Geometriako gauza guztietan azkenean formula jakitea baino saiatu basate pizkat intuizio hori lantzen, ezta? Ni daukat a eta b puntua. Eta lortu nahi hori dut hauek bien arteko distantzia. Horreko bideo batean ja komentatu genuen zelan dakigun kalkulatzen bi puntuen arteko vektorea, ezta? Vektore bat bi puntu horiek lotzen dituena, horrelako vektore bat gutxi gora berakoa. Vektore horren izena izango zen a b vektorea, ezta? Orduan, gu bi puntu hauen arteko norabide vektorea, bi puntu hauen arteko vektorea kalkulatzeko kapasak baldin bagara, eta distantzia hau neurtu nahi baldin badugu goratu vektoreak dituztela norabidea, noranzkoa eta modula. Kasu honetan, vektore honen modulua izango da gesi honen luzera, eta azken finean izango da bi puntu hauen arteko distantzia. Beraz, landu behar duzuen, intuizio hori da, nahi baldin badugu kalkulatu a eta b puntuen arteko distantzia, azkenean kalkulatu nahi duguna da AB vektorearen modula. Hau da modu bat, bi puntu hauen arteko distantzia kalkulatzeko. Orain joango gara gutxineka ikusten, zelan lortu dezakegun honen adierazpena matematikoki. Zelan egingo dugu. Lehenik eta behin, esatea, komentatu dugunez, A puntua izango da isa bat, i bat. Eta B puntua izango da isa bi, i bi. A, B, norabide vektore kalkulatzeko, azkenean, gogoratu, beti egin bar dugula, bigarren puntua ken lehenengo puntua. Beraz, ikusiko dugu lehenik eta behin zen den AB vektorearen koordenatuak. Ikusten dugunez, AB vektorearen koordenatuak izango dira B puntua ken A puntua. Beraz, kenketa egiterakoan daukagu isa bi ken isa bat eta i bi ken i bat. Hau da vektore honen koordenatuak. Orain, esan dugunez, azkenean guri interesatzen zaiguna kalkulatzea da AB vektore horren modula. Horatzen baldin badugu zelan egiten den vektore baten modula, vektorea baditu bere bi koordenatuak, azkenean daukago bideo bat azaltzen, baina azkenean erabiltzen dugun ideia izango da Pitagorasen teorema. Pitagorasaren teorema azkenean modula izango da hipotenusa eta beste bi katetuak izango dira koordenatuak. Beraz, kasunetan, nire daukat vektore bat zeinaren koordenatuak diren hau eta hau, azkenean egin barko duana da hau karratura, gehi hau karratura eta guzti horren errokarratua, eta horrekin lortuko dut aberen modula. Hau horrela geratuko litzateke. Ikusten dugunez, vektore honen modula izango litzateke errokarratua bere bi osagaiekin karratura eraman da. Komentatzea bakarrik gauzatxo bat. Galdetzen dugutenean, bi puntuen arteko distantzia, berdin zait distantzia atik beran neurtzen duan edo betik ara. Da tontakeri bat, baina kontura zaitezte gauza batetaz. Ni A eta Bren distantzia lortu nahi baldin badut, berdin zait kalkulatzea AB vektorearen modula edo baitare lortu ezaket BA vektorearen modula. Hau da, hartu beharrean vektore hau hartzen baldin badut kontranko noranzko dun vektorea, eta egiten baldin badut horren modula, noski baiet, luzera berdin-berdina izango da. Berdin dizue. Kasu honetan, A eta B horrela izan da, aldatzen baldin baituzu eta kalkulak egiten baldin baituzu, ikusiko zuen zelan lortzen duzuen maitze berdina. Hemen geratuko zen isa bat ken isa bi, eta hemen i bat ken i bi. Baina, karratura denez, berdin dio zenbaki diren beti berdin atrako zaizuela. Beraz, lortzen dugun emaitza, hau izango litzateke. A eta B, non A eta Bren koordenatuak diren hauen arteko distantzia horrela kalkulatu dezakegu. Orain egingo dugu adibide bat. Hau da gura adibidea. Azkenen daukagu bi puntu eta kalkulatu behar duguna da bi puntu hauen arteko distantzia. Ni gomendatzen dizuedana da formula buruz ez ikastea, badakit beti entzungo zuela hori, baina azken geometrian saiatzen baldin bazarete formula guztiak buruz ikasten, azkenean izango zuen aste borraste bat eta ez dizue zertarako balio. Eta nik uste dut dela matematikaren parte bat nahiko bizuala dena, eta azkenean pizkat pentsatuz lortu alduzuna. Fijatzen baldin bazarete, hemen nire dauzkat bi puntu,
eta hien arteko distantzia kalkulatzeko bi kontzeptu kontrolatu behar ditut. Aldez aurretik jakitea zelan kalkulatzen den bi puntuen arteko vektore bat, nahiko erraza dena, eta horretaz aparte baita ere jakin baduzue zelan kalkulatzen den vektore baten modula. Bi kontzeptu nahiko simple dira, eta horiek erabilita heldu zaitezkete formula honetara, eta ez buruz ikastea formula hau. Bueno, kostatzen baldin bazizue, hobe formula jakitea, baina bueno. Kasu honetan, ematen digute adibidea bi punturekin esatea. Guztia egin dugula AB-rekin, ezta? Baina eske berdin zaigu AB, PQ puntuak erabiltzen ditugun. AB dira bi puntu, eta PQ, beste bi puntu, orduan. Erabili dezaket distantzia AB, esan beharra izango litzateke distantzia PQ. Baina, bueno, koordinatu gazkenan esaten baldin bauzue, hau dela, isa bat, I bat, eta hau, isa bi, I bi, berdin zaizue. Eta aldrez egiten baldin bauzue, baita ere, P eta Qren arteko distantzia, kalkulatu alduzuelako P-tik Qra edo Q-tik Pera. Vale. Orduan, egingo dugun bakarra izango da, ordeztu hemengo balioak horrelako formula batean. Eta horrelako zerbait lortuko genuke, ezta? Azkenean egin duena da, hemen dauden balioak horrelako formula batean ordezkatu, ezta? Bueno, ikusten baldin bauzue, bosken bat izango da lau, beraz izango dugu horrelako erro karratu bat, lau karratura gehi, minus bat eta minus bi, da minus iru karratura. Lau karratura, 16, ezta? Eta minus iru karratura goratu, minus minus bihurtzen dela plus. Plus bederatzi. Hau da erro 25. Eta justo erro 25, zuzena lortu ezakegu, 5 dela. Beraz, eman dizkigute bi puntu eta galdetu digute zein den haien arteko distantzia. Formula aplikatuz eta formula gainera badakigun ondik lortu dezakegun, lortzen dugu distantzia 5 unitatekoa dela.